Ongietorri Nortasuna Sarean 2026 jardunaldira. Eta puntutik, jardunaldia hau antolatzen dugun 11. aldia da. Lehen silotan antolatzen zen, eta orain askoz ere organikoago den kontsumitzeko modua, ez? Albiste bererako, 3 euskarri, 3 kanal, 3 narratiba, 3 eduki guztiz desberdin. Baina atzeko mezua bera da. Esaten deu, logoak ordezkatzen gaitula, baina markak egiten gaitula. Denak komunikatzen du eta guztia hartu behar dugu kontuan. Gure egoitza fisikoak nolakoak diren, baita gure lantaldeak nola jokatzen duen, webguneak funtzionatzen duen edo ez, denak eraikitzen du pertzepzio bat gugan. Irratia eta podcasta gauza bera dira? Ba ez. Irratiko gauza batzuk podcast bilakatu daitezke? Bilakatu daitezke, baina landu egin behar dituzu. Atemporala behar du izan, pentsatutako eduki bat izan behar du, prestatutako eduki bat izan behar du, irratikoa aireak eramaten du, eta podcasta geratu egiten da. Mitoarak dauka hizkuntza bat, jendeak espero du zerbait kontzertutik, dauka tonu bat, misterio bat, baina uste dut garrantzitsuena dela lortu dugula publikoarekin benetako lotura bat sortzea, konexio bat. Publikoan egon den norbait, etxera joan da eta familiare kontatu dio, lagunei kontatu die, lanean komentatu da. Orduan, arreta piztu dugu eta lortu dugu organikoki gure mezu hori edo gure proiektua handitzea nolabait, ez? Eta hitzaldi guztiak entzunda, mahai ingurua osatuko dugu jarraian. Mila esker, hizlariei, laguntzaileei, bidelagun guztiei, eta hurrengo urtera arte.